Aurten be familia eskola programa zabala prestatu da. Bermeon 2025-2026 ikasturterako programazioak gaikako 6 saio dauzka. Neraben hezkuntzarako eta laguntzarako gai garrantzitsuei buruzkoak direnak. Eta horregatik Bermeoko Udalak adikzioen prebentzio zerbitzuaren bitartez udalerriko familia guztiei zuzendutako prestakuntza proposamen zabala prestatu dau 2025-2026 ikasturterako. Aurreko urteetan ikastetxe bakotzeko familia elkarteen bidez antolatzen zan ekimen hori, eta joan den ikasturteaz geroztik, Bermeoko familia guztiei edegitako eskaintza globalan bihurtu da. Programazioak gaikako 6 saio dauzka, neraben hezkuntzarako eta laguntzarako gai garrantzitsuei buruzkoak direnak. Saioen egutegia honakoa izango dala ere partekatu dabe Bermeoko Udaletik. Urriak 8 eta 9 depresioa eta antsiedadea nerabezaroan, lekua gizartea eta kulturetxean izango da. Arratsaldeko 5:00 Islaria Ester Sarandona haur eta gazten psikiatra dena. Hilaren 8 egongo da bakarrik. Urriaren 22 eta 23 suizidioa nerabezaroan. Gizarte eta kultura etxean ere izango da. Arratsaldeko 5:00 Islaria ere Ester Sarandona izango da. Hilaren 22 bakarrik. Zemendian 12 nerabezaroa familian ulertu eta hitzaldi hau Eleizalde ikastolan egingo da arratsaldeko 5:00 urtarrilaren 21 familia karo digitalean teoriatik praktikara. Sagrado Corazon ikastetxean izango da arratsaldeko 5:00. Zezeilaren 18 gure nerabeen lehen kontsumoak Bermeoko BH-in arratsaldeko 5:00 eta martiaren 18 positiboan esteak mugarik ez jartzea Dakar. Galderaren bitartez egingo den hitzaldia izango da San Francisco herri eskolan arratsaldeko 5:00. Udalerriko ikastetxeen laguntzari esker, saio horrek bertako instalazioetan egingo dira, interesa daben familia guztiei sarbidea errestuz, eta izen ematea esan behar da, informazio kartel bakotxean argitzen dan QR kode baten bidez egin ahal izango dela. Saio bakotxa aurrera egiteko, gutxienez 4 pertsona egon beharko direla adierazi dabe Bermeoko Udaletik, hain zuzen ere, gehienez 30 parte hartzaile onartuko direla aipatu dabe, eta saioak doanezkoak izango direla. Informazio gehiago, 94617 telefonoan edo 6750250 telefonoan. Elbide elektronikoa bermeoprebentzioa@etorkintza.org da, eta aurrez aurreko arreta martitzenetan egin ahal izango da, eguaztenetan eta eguenetan goizeko 9:00 eguerdiko ordu 2:00.